I know Bildu is not anymore a coalition, it's like a party or what is it? Zarataren aurka. Ados nago. Vale, egin da gau. Ados nago. Biartik aurrera egin da gau. So it's more than a power, but it's more than a coalition. At the beginning it was a coalition. A coalition. La raiz, la raiz, la raiz ugarte. And you're from the Sarto? Yes, I'm from EHB. Nowadays I am a member of the parliament. Because now I am the secretary of the construction of the state. Ah, okay. Which is not very well translated, but... Bueno, gaurko honetan Bilbon, Euskal Herria Bilduk martxan jarri dituen ekimen baten inguruan etorri gera Euskal Estatuari buruz hitz egitera. Jardunaldi batzuk, daukagun martxan, EHB bezala, estatu gintza jardunaldi batzuk. Eta gaur aukera izan dugu eta aukiko dugu hitz egiteko eskoziarrekin, katalanekin, irlandarrekin. Eta beraz, mai gainean jarriko dugu zeintzuk diren harremanak jendeak dituen arazoak eta jendeak behar dituen soluzioen artean. Eta guk oso argi daukagu, estatu bati buruz hitz egiten dugunean, edo burujabetzari buruz hitz egiten dugunean, jendearen arazoei buruz hitz egiten ari garela. Ze zentzuta, jendearen arazoei aurre egiteko botere politikoa da. Eta botere politiko buru jabe, zertarako beste politika batzuk egiteko, eta jendearen arazoi era eraginkor batean aurre egiteko. Horretarako bildu gera gaur, eta baita ere bigarren erreflexio bat egiteko. Bai Europaren aurrean, eta baita ere kasu, gure kasuan Estatu Espainolaren aurrean, guk uste dugu katalanak, euskaldunak, flandiarrak, irlandarrak, badugula Europari buruzko osnarketa egin beharra, eta badaukagula ere soluzio bide bat, termino territorialetan, edo lurralde terminoetan argi eta garbi plantatzeko beste Europa bat nahi dugula, eta Europari soluzio bide bat eman bertzaiola herrien eskubideak errespetatzen. Que es el director del think tank Commonwealth. A su lado está Martin O'Muller, diputado MLA, diputado del Sinn Féin, fue también alcalde de Belfast. So we in Ireland we are, as you know, great admirers of the Basque people and the Basque society that we choose with the rules and the politics that we choose. That's not anarchy. That's democracy. Gazu galeran esan duzu, orain dela hamabost urte mundu guztia pentsatzen zuen, erotzun pentsatzen, hau gertatuko zeni, Flandesen, Eskozian, Irlandan, eta bar, ez? And I don't think that means that we are all massive cheerleaders for the institutions of the European Union. I think it was about values, our desire to be